Kaixo egunon eta ongi etorri beste saio berri batera. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Xabier Barber, Jangela taldeko kidea, eta bestetik Edurne Soraluze, Ikaselkar argitaletxeko zuzendaria. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. 1606ko apirilaren 23an, Inka Garcilaso de la Vega, idazle eta historialari hispano-peruarra hil egin zen. Gaurko egun berean, baina 1951an, Gaurko egun berean, baina 1951an, 2000 atxilotu izan ziren Bizkaian eta Gipuzkoan egindako greba orokorrean. 2003an, apirilaren 23an, Yasser Arafat eta Abu Mazenek akordio historiko bat sinatu zuten Palestinako gobernua sortzeko. Eta azkenik, 2005ko apirilaren 23an, YouTubeko lehen bideoa argitaratu zen. Pasa gaitezen orain gaurko lerroburuen berri ematera. Baztango udalak Aroztegiko proiektuaren kontra ari diren herritarrei elkartasuna adierazi die. Iruñerriko hainbat eragile eta norbanako elkartu dira Tex enpresaren atarian Aroztegiko obrak geldi ditzan exigitzeko. Lab sindikatuak Muntai poliziatza jo du sindikatuko 6 kideren atxiloketa apirilaren 9an garbiketen sektorean izandako mobilizazio baten izandako istiluetan parte hartu zutelako. ISN enpresako kamioi bat blokeatu zuten eta martxoaren 8an protesta bat egin zuten Nafarroko enpresarien konfederazioaren egoitzaren aintzinean sindikatuak manifestazioa deitu du larunbat honetarako. 186 koronavirus kasu berri atzeman dituzte azken egunean 2712 PCR eta antigenoen frogak egin ondoren. Positibotasun tasa 6,9 dago une honetan. Oposizio bidez Foruzaingoko agente izateko 57 lanpostu betetzeko deialdia argitaratu da. Osasun departamentuko kanpaina batek izurrian adineko pertsonak bizi izan duten egoeraz arduratzeko eskatzen die herritarrei. Nazioarteko txirrindulari onenak lehiatuko dira Nafarroko 2 lasterketetan. Iruñeko udalak 1.900.000 euro bideratu ditu aurten garapenaren aldeko lankidetzara, hau da hiriaren aurrekontuaren 0,8%. Eguerdian jarri dira Pamplona bonuak salgai eta lehenbiziko 5 minututan 1.200.000 aldiz klikatu dute erabiltzaileek webgunean eta segidan agortu dira. Dantza Electric Hall Body Gaiarre antzokian larunbat honetan arratsaldeko 7:00. Unibertsitate antzerkiko erakustaldia Texas Verdes Iturramako Zibiboxan larunbatean eta igandean arratsaldeko 7:30. Ikus dezagun orain aste honetako agenda. Gaur, arratsaldeko 4etan magia tailerra izango da Antsoaingo Kulturzentroan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako haurrentzat. 5etatik 6etara sormen tailerra egongo da Uharteko plazaldean, sortu zure libreta eta horri markatzailea deiturikoa. 5:30etatik 6:30etara, Txantreako liburutegian musas ifusas ipuin kantariak arituko dira. 5:30etatik 6:30etara ere, Sanduzelaiko Iparralde Institutoko kiroldegian popi eta zarratrako pailazoak arituko dira. Eta azkenik, 6etatik 7etara, arratsaldean, Antsoaingo antzokian 2 urte, 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko da. Larun batean, goizeko 11etatik ordu batetara, Iturramako Zibiboxean sormen lantegia izango da, 6 eta 11 urte arteko aurrentzat. Goizeko 12etan berriz, Uharteko kulturetxean ilargiaren atzean deituriko aurrentzako antzerkia antzeztuko da, Malaspulgas konpainiaren eskutik. 12etatik ordu batetara, Chill Mafia eta Benjarten kontzertua izango da Katakraken. Eta arratsaldean, 5etatik 6etara, aurrentzako antzerkia antzeztuko da Berriozarko entzunaretoan, 5 urte arteko aurrentzat. Igandean, Euskaldunon biltokitik mendi txangoa eta bunkerretara bisita egingo dira. Goizeko 12:30etatik ordu batak eta erdietara. Izen ematea WhatsApp bidez egin behar da, 6 zenbakira. Eta prezioa 12 eurokoa da. Azkenik, igandean ere, Maria eta Galleta Fabrika antzerkia izango da arratsaldeko 6etatik 7etara, Burlatako kulturetxean. 6etatik 7etara ere, aurrentzako zinema egongo da Euskaldunon biltokian, Nur eta Herensugearen tenplua filma proiektatuko delarik. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarien azalak.
Diario de Noticiasen arabera, gobernuak eta udalek Sanferminei buruzko adostasuna lortu nahi dute. Gertakizunen antolaketa egoera epidemiologikoaren menpe egongo litzateke. Mahaiak ez ditu Sanferminak bertan bera utzi nahi, eta laster hartuko duela erabakia iragarri du. Bestalde, Jansenen txertoa Nafarroara iritsi da. Osasunak ospitaleko presioa hilabete luzatzea aurre ikusten du, eta 59.000 pertsona inguruk dosi bikoitza dute foru komunitatean. Horretaz gain, 2 pertsona hil dira Bianatik gertu gertatutako aurreko talka batean. 2 emakumeek bakarrik gidatzen eta bidaiatzen zuten istripoa izandako ibilgailuetan. Aparte, Iruñeko udalaren bonuak 3 ordutan agortu dira. Eskaera ugariek kolapsatu dute udal webgunea. Azkenik, osasunak 5 urte luzatu nahi du David Garziaren kontratua. Diario de Navarrak dioenez, foru gobernuak eta udalek Sanferminei buruzko erabakia atzeratzen dute. Protokolo bat prestatuko dute osasun egoeraren arabera zer egin zehazteko eta alkateek udarako jarduera aukerak izan nahi dituzte. Beste alde batetik, kiroletako lanbide heziketa hazten ari da. 600 ikasle ari direlarik ikasturte honetan Nafarroan erdi eta goi mailako zikloetan. Horretaz gain, Nafarroan 3 heriotza gehiago eta 11 ospitaleratze izan dira. Ospitalek arrisku handiko egoeran jarraitzen dute, 209 ospitaleratu dituztelarik eta horietatik 35 ziun daudelarik. Bestalde, Nafarroan Jansenekin txertatutako 70 eta 79 urteko 827 pertsona daude. Txertoaren abantaila da dosi bakarra behar duela. Gainera, 2 gidari hil dira Bianan. Bat, ekitaldian hil zen eta besteak kotxetik atera eta berehala, Logroñotik 500 metrora. Beste alde batetik, Iruñeko udalaren bonuak 3 ordutan agortu dira. Eta azkenik, David Garzia osasunarekin 5 urterako berritzetik gertu dago. Garak azaleen dioenez, 4 hamarkada erbestean egon ondoren, Sarrionandia etxera itzuli da. 36 urte igaro dira Martuteneko espetxetik ihes egin zuenetik Kubatik lurretara itzuli den arte. Orain, Euskal Herrira itzuli da amarekin. Erbestean eman zituen urteetan, Euskal Iruditeria kolektiboaren parte den lan aberatsa eta indartsua utzi ditu. Eta Sarrionandiarekin batera Agustin Azkarate ere itzuli da erbestetik. Horretaz aparte, sektore publikoaren behin-behinekotasunaren ondoren privatizatze arriskua sumatzen dute. Plantilla finkatzeko beharrak eta behin-behinekotasunaren arazo larria salatzeak eta enplegu publikoa suntsitzeak eragin zuten atzo sektore publikoko greba egunean egindako mobilizazioak. Azkenik, EAJak eta PSek sagarduiko erakusketa beheratu dute. Atzemandako kasuak gero eta ugarigoak diren arren. Azkenik, EAJak eta PSek sagarduiren erakusketa beheratu dute. Atzemandako kasuak gero eta ugariagoak diren arren. EAJak eta PSek proposamen bat aurkeztu zuten Lakuako osasun sailburua gutxiago ager dadin legebiltzarrean. Berriz, azalean dio Joseba Sarrionandia Euskal Herrira itzuli dela. 1985ean Martuteneko espetxetik ihes egin eta erbestean denbora luzea egon ondoren. Bestetik, langile publikoek greba egin dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, behin-behinekotasuna tasa handia apaltzea eskatzeko. Bestalde, 18 urteko etorkin bat hilda aurkitu dute Jaurlaritzaren zaintzako etxe batean. Gainera, Amerikako Estatu Batuek erdira gutxitu nahi dituzte gaz kutsakorraren isuriak 2030erako. Euskal Herria Irratiak dioenez, Moreako H&M enpresako langileak greban dira. Enpresak kaleratzeak eta lanaldi murrizketak egin nahi ditu, eta neurri hori deuseztatzeko eta Hego Euskal Herriko negoziazio maila irekitzeko eskatzen diote. Atzo egin zuten lehen lanuztea, eta gaur, bihar eta hilaren 29 eta 30 ere egingo dituzte. Horretaz gain, gaur abiatuko da Bertsozale elkarteak antolatutako zapla egitasmoa. 7 bertso saio eginen dira gaurtik maiatzaren 15 bitarte. Lehena Lizarran izango da gaur eta bihar beran izango da saioa. 30 bertsolari arituko dira denera. Azkenik, gobernua eta udalerrien federazioa udako jaien inguruko adostasun bila ari dira. Bi erakundeetako ordezkariek bilera egin zuten atzo, eta uda osasun egoerarekin koherentea izatea eta COVID-ak sortutako erronkaren mailan egotea bermatu behar dela adierazi dute. Ikus dezagun orain zein eguraldi izango dugun asteburu honetan. Gaur, ostirala, giro eguzkitsua nagusi eta eguneko temperaturak goranzko bidean jarraituko du. Goizean, zerua garbi xamar egongo da, eta arratsaldean zerua tarteka lausotuko duten erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira. Haizeak hego-ekialdetik joko du, eta ondorioz, temperatura 25 gradu ingurura igoko da kostaldean, eta 20 eta 22 graduren bueltan ibiliko da Araban eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean. Mendi inguruetan haizeak traba egin dezake.
Larunbatean berriz, giro egonkorrarekin eta epelarekin jarraituko dugu. Temperatura are gehiago igo daiteke, baina orokorrean ez da aldaketan handirik espero. Goizean zeru urdina izango da nagusi. Arratsaldean tarteka erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko direlarik, baina ez dute enbarazurik egingo. Hego-ekialdeko haizea aurreko egunean baino zakarrago ibiliko da eta bolada gogorrak izango ditu haizeguneetan, bereziki mendi inguruetan. Igandean azkenik, hodeiak ugaritu eta ezegonkortasuna areagotuko da, batez ere arratsaldean. Goizean ostarte zabalak izango dira nagusi eta naiz eta temperatura jaitsi egingo den, giro goxoarekin jarraituko dugu. Aurreko egunetan bezala hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsalderako ordea, ezegonkortzera joko du, hodei gehiago sartuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake, bereziki barnealdean eta mendi inguruan. Kaixo egunon, gaurkoan Xabier Barberrekin gaude. Kaixo Xabier, zer moduz? Kaixo egunon. Mila esker hona etortzeagatik eta zure denbora eskaintzeagatik. Bai. Eta zera, zu jangela taldekoa zara, ezta? Bai. Elkarrizketan honen zergatia, zera da, Nafarroako eskualdeko jantokietarako lizitazioak abian jarri direla, eta honen inguruan jangelak bere posizioa nolabait aldarrikatu du iritzi artikulu baten bidez. Iritzi artikulu horretan nire arreta deitu zuen, hasieran alde nolabait goxoekin hasten zaretela, baina gero esaten duzuela ere guztia ez dela goxoa, eta alde txarrak nolabait ere aurkezten dituzue. Konta iezadazu, Xabier, zein da dagoen egoera, lizitazio horiekin, zein da arazoa eta zer da aldarrikatzen duzuena? Bale, hasiko naiz azken puntutik, igual mereziko luke kontatzea pixka bat zer garen jangela. Orduan, momentu honetan bagaude prozesu horretan, badirudi hainbat, badirudi ez nik badakit hainbat guraso elkarte eta hainbat sindikatuk azaldu dituzte errekurso batzuk. Ezakit, 6, ez dakit. Eta gero, enpresaren bat ere bai. Enpresarena ez da rekurso, haizik eta impugnazioa. Orduan, hori dena baztertu. Erantzun arte, geldirik dago prozesua. Bestela, normalean, ez bada hilabete honetan, maiatzan edo, hau dena burutuko da, egingo dira esleipenak, adjudikazioak. Irailetik aurrera hasteko, ez, datorren kurtsoa. Eta gero, hasiko lirateke, plan berri edo enpresa berri hauekin edo egoera berri honekin irailean, datorren ikasturtean. Eta alde goxo eta ezain goxo horiei buruz, zer da gertatzen dena? Zenbait baldintza finkatu dira, ezta? Baina iritzi artikulan ere jartzen du, gauza batzuk modu batean erakutsi, baina pixka bat sakontzean ez direla ematen duten bezalakoak, ezta? Bai, igual korapilatsua da. Duela 4 bat urte, Intiak da hori, erdi ofiziala den lehengo ITG eta olakorik, ez? Intiaren bidez, Arrea talde batek prestatu zuen olako hitzaldi plan bat, hainbat herrietan. Baita gero, beraiek hartutako datoekin jendea koordinatu ere. Zer ziren hitzaldi horiek, hori, nola antolatu, zer egin beharko genuke edukitzeko beste jantoki mota bat. Orokorrean, esaten zuten, ez da oso ongi jaten, jateko prozedura eta hori dena ez du ematen, ez da oso ekologikoa, baina orokorrean, ez bakarrik janaria baizik eta jendearen baldintzak eta bar, eta hau dena modu batez edo bestez hobetu daiteke. Eta, bota zituzten olako hitzaldiak, oso interesgarriak, oso, eta gero hasi ginen antolatzen eta hortik dator jangela taldea. Hainbat apima, hainbat persona, guraso, bildu ginen eta jarraitu dugu, bide horretan. Zer nahi genuen, hori, gure seme alabentzat,
bertako janaria posible den heinean, denboraldikoa, Bai. ekologikoa ahal denean, freskoa, eta hori dena hobetzeko. Eta gero, normalean, gizartean bezala, ez bakarrik eskola jantokietan, proteina animal gehiegi jaten dugu, osea da, pasada bat, nola evoluzionatu duen kasu honetan, eta niri gure iritziz txarrerako elikadura eta zenbat proteina animal sartzen dugun, eta horri pixka bat buelta ematea. 3-4 urte hauetan, hainbat bilera izan ditugu hezkuntzarekin, hezkuntza jantokiak, alde horrekin. Eta bertan, ikusi dugu, bat zegoela, igual iritzi artikuluan agertzen dena, hainbat gauzakin adostasuna zegoen, ados daude, bertan kudeatzen, departamentu alde hori kudeatzen dutenak, ados daude gure iritziarekin edo gu beraiekin batera nola hobetu behar den elikadura, baina gero nola horrek ere ongi egiten bada izango luke, ez dakit nola esan, ondorio onak ere landa garapenerako, jendea geratzeko herrietan lan desente batekin zeren hori eskatzen bazaie. Jantokietara produktuak bertakoak izatez, izan da hemen sortuko litzatekela lana esan nahi duzu. Horixe. Eta orduan, ona alde horretatik, osasunerako, ona landa garapenerako, eta ona ere orokorrean ingururako. Gauzak ongi egiten badira, ekologikoak eta garraioa murrizten eta bar. Orduan, hainbat gauzekin, ados egon gara, agertu ginen duela urte pare bat publikoki ere bai, beste iritzi artikulu batekin eta hainbat elkarrizketakin eta bar, olako historiak kontatuz. Eta duela hilabete pare bat agertu ziren pliego berriak, agiri berriak. Lizitazioa berri honetarako. Bertan hainbat gauza ongi ikusten dira, esaten dugu bezala, eta gero, bide luzea da, eta geratu dira, erdian, esan dezakegu. Zein arlotan geratu dira erdian? Esaterako, irakurtzean ikusi nuen elikagaien gertutasuna aipatzen dela, baina gero gertutasun hori finkatzean 200 kilometroko distantzia dagoela, eta beraz zuek zalantzan jartzen duzue pixka bat, ea hori egian gertutasuna den edo ez. Beste arlo batzuetan ere zalantzak erakusten dituzuen. Azaldu zeintzuk diren. Bai, tokiko elikadura definitzerakoan, biletetan eta gure arteko eztabaidetan ere bai, angela barruan, ikusi genuen zaila zela definitzea zer den tokiko elikadura. Argi dago, herri batek ez duela egiten behar duen guztia. Herri diot, herri txikia, ez herri zentzu zabalean. Ez aran batek ere ez da ere. Orduan, hartu behar da toki bat, nola egin, eta gero, eta gero legeak daude eta hainbat muga jartzen dituzte kompetentzia dela ez dela horretarako. Orduan, gure ustez hartu dute hori 200 kilometro distantzia tokikotasun hori definitzeko, eta gure ustez zabalegia da. Gure ustez ez bada dena, ia dena egin daiteke hori, 100 kilometrokin, ziur aski izango zen. Baina, hori jarraituko dugu eztabaidatzen beraiekin, zeren nik uste dut disposizioa dago departamentuan. Momentu honetan ezin da, zeren noski, lizitazioa martxan dagoenez ezin dute... Beraz, zerbait finkoa da, jadanik aurkeztu den lizitazio hori, eta bai, ez dago aldatzeko aukerarik.
Ez, bakarrik hau, rekurso, lehen aipatu ditudan, rekurso eta impugnazio hori, segunetan nola moldatzen diren hoiekin. Hortik, aterako dira hainbat aldaketa ziurazki, baina ez sakonekoak, ez dut uste. Orduan, beraz, bidea luzeago izango dugu. Hori jakin badakigu. Esan nahi dut, gizartean, orokorrean ez da horrela jaten ez da ere. Osea, zenbat jende ikusten dugu hori superfizie handietan erosten, zenolako karritoak ikusten ditugu, zenolako jana, eta zenbat jende ikusten dugun herriko edo auzoko denda txikietan erosten, eta hor ere bai zenbat elikadura den hemengoa eta zenbat auskalo nungoak. Orduan, jakin badakigu bidea luzea dela. Horrek ez dio kentzen garrantzia. Eta hortik dator beste ez hain goxoa den istorio bat, ez? Holako istorio bat orain arte egiten ziren 4 urtero. 4 urtetan behin agertzen zen lizitazio prozedura. Baldintza berriekin edo, baldintzak eta bar, eta hori. Horretaz, edo horrekin egin dugu edo saiatu gara lan egiten, justu lizitazio hau politagoa izateko, baina jakin genekien hau luzatuko zela gehiago. Zer egin dute, orain, eta gure eskaera bat zen ez jartzea 4 urte horiek, baizik eta epe murritzagoa, zeren, haiek ere badakite hau bide luzea dela eta nik esanen nuke badutela borondatea ibiltzeko bide hori, hainbat gora bera edo, baino ez dute ikusi garrantzia edo gutxienez ez dute jarri, baldintzetan, zer egin daiteken nola aurrera daiteke bide horretan. Eta orduan urte bat edo bi jarri beharrean lizitazio berri bat agertzeko nun agertuko ziren gauza berriak, ikusita nola funtzionatu duen... Urte batean ikusita hurrengoan aldaketak egin alitzateko, ez da? Horixe. Ezaten ziguten korapilatxua zela, prozesua, konplexua, ez dakizat. Eta egia da, baina horrek ez dukentzen, posiblea dela ere konplexotasun horretan sartzea eta borondatea baldin badago medioak jarri eta aurrera jo. Eta zer egin dute? Praktikan 5 urteko epea jarri dute. Zeren esaten da, ikasturte honetarako dela historioa, kontratu berriak, enpresekin sinatu behar dituzten kontratu berriak, baina urtez urte eta 5 urte bete arte ia automatikoki nola esaten da, prorrogatzen dela kontratua. Orduan, hor dago akatz potente guretzako. Eta ez dakit komoditatea izan den, igual, edo ez dakit. Zer faktorek uste duzu jokatzen dutela paper garrantzitsua egoera honetan? Agian enpresen aldeko presioa edo badagoela uste duzu? Zeren hemen agian zuek zaudete alde batetik, gurasoen elkarteak, beste batetik hezkuntza saila, esleipenak egiten dituna, eta beste batetik esleipen horiek jasotzen dituzten enpresa pribatuak, hiru atal nolabait zaudete. Bai. Zaila da erantzutea. Iritzi artikuluan bukaeran esaten dugu guretzako den giltza bat. Eta da nola erabiltzen den diru publikoa. Gure ustez diru publiko gehiago beharko zen. Ari gara hitz egiten eskualdeko jantokiei buruz, eskola jantokiei buruz. Horrek hartzen du 50 piko jantoki. Baina argi dago jokoan dagoena ez da bakarrik bertan jaten dena eta nola jaten dena edo zeren hori ikusten bada eta martxan jartzen bada pliego bat, gero
beste tokietan ere bai, Iruñeko ikastetxe handietan, pribatuan, ikastoletan, hori da ispilu bat bezala ikusteko eta horrek eragin handia dauka. Beraz, eragina oso potentea da. Beraz, mereziko luke, gure ustez, diru publiko gehiago sartzea, hainbat gauza gehiago bultzatzeko, eta hori da bat. Osea, aurrekontuak ez dutela jaia mugitu, osea, dagoen dirua da jaia, igual ñabarduretan sartu gabe, eta gure ustez behar zuen bultzada diru gehiago beharko luke. Orduan, alde batetik da borondate politiko, nik uste dut politikoa dela falta. Zeren, esaten digute, baina aurrekontua da, bai, baina aurrekontuak alda daitezke eta hori egiten dugu urtero, eta bide batetik edo bestetik, gure ustez, hainbat diru publiko gastatzen da, eta ez ditut adibideak jarriko, baina asko dago, hainbat historio, interes sozial txikiarekin kontrakoa ez bada, eta orduan hortik atera daiteke dirua, eta gero ez bakarrik honengatik, baina baizik eta orokorrean, erreforma fiskal bat sakona behar dugu ere bai, zeren dirua egon badago, baina ez behar diren eskuetan. Eta orduan, erreforma fiskal hori egin behar da, dirua hortik ateratzeko eta gastatzeko olako historioetan, ez bakarrik honetan, ez? Hezkuntzan orokorrean, osasun gintzan orokorrean eta olakoetan. Horren inguruan galdetu nahi nizuen, Xabier, ikusi dugunez, krisia eta geroko urteetan, osasunean, hezkuntzan asko murriztu da, baina gero ere hezkuntzaren barruan jantokien kasua dago, ezta? Jantokien zerbitzua eskaintzen hasi zenetik, uste alduzu zerbitzu hori bigarren mailako zerbitzu bezala edo ikusten dela, eta horregatik ez zaiola hainbesteko funtsik eskaintzen, eta ez dela benetan daukan garrantzia ikusten edo. Hori bai. Nik ez nuke esanen mespresatzen dutela. Ez dutela jartzen behar den borondate aina. Beharko genuke martxa aiago honetarako. Hor dago txikien ez bakarrik eguneko elikadura, baizik eta bizitza aurrera begira hartzen diren ohitura. Eta orduan garrantzi oso handia da, zeren gero ikusten dugu. Hainbat arazo dago osasunerako, eta nik ez dut aipatuko, baino zenolako gorputza ikusten dugun, zenolako txikiak eta handiak, zenolako arazoak, zenbat eri berriak edo esain berriak. Eta orduan, pentsatzen dugu, eta nik uste dut hau dela konsenso soziala, elikadura aldaketa batekin, ez dut esaten badela dogma bat, hainbat iritzia egon daitezke, baina oinarrizkoa diren hainbat gauzak aldatuz, hori dena jendearen osasuna hobetuko lirateke. Eta azten bagara txikiekin, nik uste dut, ez bada gauza munduko gauzarik importanteena, multzo horretan sartzen dela bai. Eta zera, Xabier, zuen ekintzarekin hasi zinetenetik nabaritu duzu jantokietan egoera hobetu egin dela? Bai. Batez ere nabaritzen da pliego hauetan. Hor garbi dago aurrera pauso potente izan dela, eta ziur aski gizarte osoa ikusita hau aurreratuagoa da. Hobe jaten da pliego hauekin, jango genuke, gizartean orokorrean egiten den baino. Egiten duguna baino. Orduan aurrera pausoa bai. Beste arazoa ikusten dugu, eta honekin lotuta duena, gauza bat da, pliego bat aurkeztea,
enpresak bere buruak ere aurkeztu, eslaipena irabazi eta martxan jarri. Eta gero beste pauso bat da, kontratatu du dena, esan dena, betetzen da, edo ez da betetzen. Orduan, horrekin ez dugu honetan ere ez gara fededunak. Historiak ikusi egin behar dira. Baina ba, ez da sinestu ala ez. Kontrolik aldago horren inguruan? Horixe da. Kontrolik, iritzi artikuluan esaten dugu, egon badago, baina ez da konkretatzen nola egin behar duten. Ez da esaten nork egingo duen, bileretan agertu zen, lehengo bileretan, ziurazki kanpoko enpresa bat kontratuko... Auditoria baten antzekoa edo, ez da? Ezke da, bai, baina ezke hainbat gauza kontrol hori egiteko behar dira auditoriak, hainbat denbora pasatezak izan, baina baita eguneko kontrolak ere bai. Bueno, claro. Tokietan agertu eta ikusi nola... Eta hori, prozeso komplexua da ere bai, eta hori dena geratu da pixka bat airean. Ez da konkretatzen, ez da esaten zer izango den kontrola, nork egingo duen, ez da nola egingo duten ere. Eta hori da, bueno, ez dut esan nahi, ez dutela eginen. Baita ongi egin ere, baina ez da esaten eta ez da konkretatzen. Eta hori konkretuagoa izan beharko luke momentu honetan. Eta horren inguruan aldarrikapenik egin alduzu ere? Bai, utzi pixka bat, bueno, bat adibidez izango zen, buelta ematen. Pliegoetan agertzen dena, baloratzeko enpresa batek eskaintzen duena, badire 100 puntu, hainbat arloak hartuta. 20 puntu horietatik, 25 ematen dituzte eskola kontseiluek. Zuzendaritza, irakasleek eta gurasoek, ez? Eskola kontseiluek. Eta hainbat tokietan, eta hori ongi dago. Baina, adibidez, ezin dugu momentu honetan punturik eman edo kendu menuei. Esan nahi dut, eskola kontseiluek ez dugu momentu honetan ez puntu bat ere emateko, kentzeko edo ez dakiz zer nolako menuak eskaintzen diguten. Gainera zuek potentzialki kritikoenak izan zaitezkete, ez da? Bai, kritikoenak eta ziurazki interesatuenak. Noski, bai. Osea, gurasoak... Bai, kritikoenak horregatik interesatuenak zaretelako, bai. Baina ez bakarrik gu gurasoak, baizik eta eskolako jendea ere, bai. Bai. Irakasle bat aukeratu badu, Elizondon egotea, bere burua ez bada betirako urte batzuetarako, ez dakit, kokatuko du, baztanen eta bar. Interesa dauka ez bakarrik nola jaten duten txikiek, ez? Baizik eta zen nola egiten den, baztango garapenerako zer den ona edo ez, eta argi dago nekazaritzan ez dakit, demanda handitzen bada eta elikadura ona egiteko, posibleagoa da eskaintza ere zabaltzeko eta bertako jendea, jende gehiago lanean hasi horrekin, eta orduan bertako garapena, ez dakit, anitzagoa izatea eta politagoa ere, ez bakarrik. Kanpotik ikusita, hemengoa naiz, Iruñekoa, esan nahi dut, baina ikusten dut, eta baztanen zer ikusten da azken, ez bakarrik baztanen, baina turismoa. Bale, irtenbide bat da, baina ez da horrena, orain ikusten ari garen bezala, adibidez. Eta gainera horrek desegiten du hainbat gauza, baina baita beste batzuk desegiten ere. Orduan, bertako nekazaritza askoz ere niretzat importantzia gehiago dauka bertako bizitzarako, bertako personen bizitzarako. Orduan, eskola kontseiluek orokorrean interesa handia daukagu iritzia edukitzeko
ze menuak eskaintzen diren, zen olako elikadura eta bar. Egia da, pliegoetan agertzen diren baldintzak hartzen dituela hainbat historia hauek. Osea, puntuatzen da eta onerako eta gauza batzuetan ere marra gorria jartzen da, adibidez esaten da azukrea kentzea, goitik bera, eta gure ustez hori oso sartuta dagoen gizartean, oso sartuta dagoen ohitura oso kaskarra da, eta hori, bueno, ez nahi sartuko zergatik, zergatietan, baino bai, eta hori adibidez, bueno, argi eta garbi esaten da. Eta beste gauza batzuekin puntuatzen da, bertako janaria, freskoa, egunekoa, temporadakoa, eta bar, ez? Bai. Baina, eta hori oso ongi baloratzen dugu, eta horregatik esan dugu, pliego edo agiri gazi gozoak. Osea, badira gozoak. Bai, onartu egiten duzu hasieran alde gozoak gaudela. Bai, eta oso ongi baloratzen. Beste egunean lagun batek esaten zidan, bai, irakurri dut zuen artikulua, baina, bueno, puntuazioa. Zenbat jarriko, eta nik esan nion, pues, 6 bat. Zergatik 6 pues, aprobatu bai, ganditu dute, baina ez da notablea. Bai. Orduan, bikaina izateko behar da zerbait, baina hala ere zerbait ere eginda. Horrela da bizitza askotan, pues horrela aurkitzen gara gu. Orduan, karo, ez duguna oso ongi ulertzen zergaitik ez gaituzte uzten gu, kontseilu, gure iritziak botatzea menu eta elikadurari buruz konkretuki. Agian esan dugunarengatik kritikoenak izango zaretelako edo... Bueno, baina teorikoki bere bidean gaude ere, bai, edo beraie gurean, berdin zein nola aipatu. Eta gero aipatu dituzu enpresa, claro, enpresa mota asko dago. Bat oso handia, beste bat desente handia, beste batu txikiagoak, eta gero agertzen ez diren txiki batzuk. Gure interesetarako, edo orokorrean gainera ez bakarrik guri, baina baizik eta pensatuz zera bai, hori landa garapena, ez dakiz zer, enpresa txikiak ere oso interesgarriagoak izango lirateke, hori, catering bat edo sasi catering edo ez dakiz zer, montatzea, ez dakit orain ze martxa daramaten, ez, baina saio bat izan zen Garraldaldean, ez dakit martxan jarraitzen duten, ala ez. Egin daitezkere bai bortzirietan edo ez dakit nun. Eta hori nik uste dut bultzatu egin behar ditugula, ez frenatu. Eta pliegoetan hori agertzen den bezala, ez dakit, galga bat bezala jarri diegu. Solventzia ekonomiko ez dakiz zer, 3 urtetakoa, bueno, egunetan hork ez du izango. Zuk eskatu baldintzak, baina solventzia ekonomikoa ez da posible. Gainera, jantoki osasuntsuagoak eta jasangarriak orain arte eta gure ustez ez dira egon. Izan dira oso txarrak, ertainak eta desente. Baina orain hasten gara bide horretan. Ez guk, diot, gizartean eta hainbat tokietan. Baina esperientzia hori ez dago, inork. Ezin du esan, ez guk badarama guk, ke ba. Igual sartu duzue jaki ekologiko bat, edo igual hasi zarete barazkiak erosten ez dakit ze herrian, baina holakoetan. Osea, benetako prozedura ez dago. Eta orduan, hori eskaintzea artifiziala da alde batetik, baina gero enpresa txikientzat beste oztopo bat. Eta orduan, beste moduz egin daitezke gauzak ere bai, zeren, lehen esan dut, ez? Guretzat, baina nik uste dut orokorrean oso importantea da bertako enpresa txikiak edukitzea. Tokiko garapena, interes gaiago, karo, zu bertako enpresaria baldin bazara eta bertako sukaldea baldin baduzu,
eta zure semea bertako eskolan baldin badago, interes gehiago izango duzu. Bertarako onura izan nahiko duzu. Dena hobe egiteko. Ez dut esaten, honekin, beste gaizki egiten dutela ez, baina joder, subjetiboki argi dago, normala den bezala, pues hori, ez badie zure seme alabak izango dira... Bai, norberako lekurako onura nahi izatea, bai. Eta hori, duan hori, horrekin ere, pues bueno, beste oreka bat lor daiteke, eta ez utzi dena enpresa handien eskuetan, nun gauzak ongi egin daitezken, edo ez hain ongi. Industrialagoa baldin bada, eta kontrola askoz ere zailagoa da, eta... Bai. Eta bueno, ja bukatzeko, Xabier, elkarrizketa guztietan, elkarrizketatuei azkenengo partean mezu libre bat emateko aukera, ematen dizuegu, kamarara begiratuta. Beraz, hementxe daukazu zure aukera. Bueno, hor edo zuri begira ere. Geratu zaigu alde importantea da, eta da bertako, eskoletako, jantokietako langileen lanbaldintzak. Ez dira behar diren onak. Batzutan kontratuak oso murritzak dira, 2 ordukoak, edo gutxiago, eta eskaintzen dugu, joder, txikiekin egoteko diru gehiago. Formazioa falta da ere bai, eta ez da langileen errua, baizik eta, bueno, orokorrean. Eta horretarako zer behar da, bueno, borondate politikoa eta bide horretatik dirua berriro. Zeren hori oso importantea da. Claro, guri ere interesatzen zaigu, lehen esan dugun bezala, nire seme alabekin dauden langileak gustora egotea bere lanean, eta gustora egoteko ez dut esaten paradisua behar dugula, baina bueno, hainbat lan baldintzak hobe daitezke eta posible da, gainera bagaude arlo batean nun batez ere emakumeak dauden eta prekarizazioa oso handia den. Orduan, hori hobetzeko behar da diru publikoa eta borondatea. Eta orokorren, bueno, azken mezua izan daiteke hori, espero dugu bide honetan jarraitzea hezkuntzarekin. Eta gero deialdia luzatzen diegu orokorrean zuek guztioi, gurasoak zaretenoi, olako ideetan ez bakarrik jangelan, guraso elkarteetan, eta bar parte hartzeko. Osea, oinarrizkoa da baita ere gizartean orokorrean gauzak onerako aldatzeko, parte hartze, herri parte hartze behar da, personen parte hartze behar da, gai honetan ere bai, ezinbestekoa da. Gu jangelan gaudenok hasi ginen duela 4 urte, ez genekien gehiegi honetaz, landu dugu gaia eta historia, oso giro polita dugu gure artean eta merezi du egitea, eta orduan hau zabalduko balitz, askoz ere politagoa denontzako. Xabier, mila esker berriz ere elkarrizketago eskaintzagatik eta mila esker egiten duzuen funtzioarengatik. Benetako plazerra izan da. Bale, eskerrik asko. Pasa gaitezen orain udalerrietako berrien berri ematera. Atarrabiari dagokionez, Atarrabiako udalak Atarrabiako udal igerilekuetako taberna eta terraza zerbitzu emateko eskaintza zabaldu du. Eskaintzak aurkezteko epea 2021ko maiatzaren 6an bukatuko da. Bestetik, apirilaren 25ean, igandean, arratsaldeko 7:30 konkabo y konbexo dantza eta musika ikuskizuna izango da Atarrabiako kulturetxeko antzokian. Sarrerak 5 euro balio du lehiatian eta 4 euro balio du interneten. Azkenik, udarako hiri kolonia zerbitzurako eskaintzak egiteko epea apirilaren 30 arte egongo da zabalik. Zizur nagusiari dagokionez, herria egoitza sortzailea izango da 2021ko Nafarroako dantza garaikidean. Zizur nagusiko udala sortze egoitzako 4 egoitzetako bat da, eta udan Zuk Dance Performing Arts itxaso kanorena konpainia hartuko du, bere dantza ikuskizun berria sortzeko. Sorkuntza egoitzak publikoari irekitako azken lagin bat eskainiko du, bai eta bitartekaritza jarduera bat ere, ekoitza aldian definituko dena. Beste alde batetik,
apirilaren 19an hasi ziren udal hierriko sarbidea hobetzeko lanak, baieten itxuen bigarren taldea eraisteko lanak ere. Horma berri bat jartzeko kanposantuaren itxitura gisa. Horma berri horrek bazterbide handiagoa izango du errepidean, zizur nagusia eta zizur txikia Pinudi aldetik lotzen dituena. Obra horrek errepidea tarteka moztea eragin dezakelarik. Iruñari dagokionez, Iruñeko udalak 1,9 milioi euro bideratu ditu, aurten, garapenaren aldako lankidetzara. Hau da, hiriaren aurrekontuaren 0,8. Udala, Iruñeko jekaekin bildu da gaur diru laguntza deialdiak ezagutarazteko eta zalantzak argitzeko helburuarekin. Bestalde, Iruñeko udalak 400.000 euro erabiliko ditu segileko honetako jantokietarako. Gaur egun 1.700 eta 67 adingabe hartzen dituzte. Ikastu urtenetan laguntza berria jasotzeko epea zabalik dago ekainaren 18 arte. Horretaz gain, Julian Gaiarre kalean eta Blas de la Serna kalean artean, oinezkoen eta txirrindularien mugikortasuna hobetzeko helburuarekin egindako obrak amaitu egin dira jadanik. Zatiak badu hiri-garraioaren geraleku aurreratua, espaloiak zabaldu dira eta horretaz gain, ibilgailuen zirkulaziorako erreiak estutu dira baita ere. Gainera, bihar ostirala Quiz Pamplona jokoaren sariak zozketatuko dira. Done Jakue bideari buruzko galderak bertan parte hartu zuten 800 pertsona baino gehiagoren artean. Jokoak astero jarraituko du Iruñeko udalaren turismo sare sozialen bidez. Abildua Visit Pamplona delarik. Azkenik, 3 ordutan agortu dira Pamplona kanpaina berriko 70.000 bono baino gehiago, eta 130% deskontua eskaintzen dute 825 establezimendutan. Kaixo Edurne, egunon, zer moduz? Oso, eskerrik asko gonbidapenagatik, Pablo. Hori, hasteko zuri ere mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik. Zera, elkarrizketaren zergatia da Ikaselkar hezkuntza argitaletxeak bere Kimu bildumaren parte diren bi liburu edo bi argitalpen berri argitaratu dituela, ezta? Hasi baino lehen edo hasteko ikusleak testu inguruan jar daitezen, nahiko nuke azaltzea Ikaselkar argitaletxea zer den. Nola, noiz eta zergatik sortzen den, ezta? Bai, Ikaselkar argitaletxea Euskal Kurrikuluna garatzeko asmoarekin sortu zen 2011 urtean. Gure asmoa eta izateko xedea horixe da, Euskal Gizarteari eskaintzea Euskal Kurrikuluna gelatan landu ahal izateko proposamen hezkuntza proiektuak alegia. Hortarako elkartu ziren Euskal Herrian oso ezagunak eta ibilbide oso luzea eta oparo duten bi erakunde, ikastolan elkartea eta elkartaldea. Eta 10 urte daramatzagu zeregin hauetan, horretarako DBH-erako eki proiektua sortu da, LH-erako txanela eta momentu honetan Kimu eta eki proiektua baita ere, eta haurrezkuntzarako ere kuku proposamena, kuku emozio programa proposamena prestatzen ari gara. Hori da, laguntzaluta Ikaselkarren izateko arrazoia. Eta orain Ikaselkar argitaletxea zer den dakigula, aurkeztu iezaiguzu Kimu bilduma hori. Kimu bildumako bi obra literarioak, Loinatzen loa eta Galduden azaldu dadila dira. Loinatzen loa Castillo Suárez eta Mikel Anterok egindako obra da. Eta Galdudena azaldu dadila berriz, Garazi Kamio eta Julen Ribasek egina da. Bi obren kasuan, hitzak eta irudiak uztartzen saiatu gea, aurrarentzat irakurketa prozesua ahalik eta aberatsena izan dadin. Bi kasutan ilustrazioa eta letrak irakurtzen lagundu nahi diogu ikasleei eta modu aberas batean transmititu nahi diogu komunikazio modu desberdinen irudikapen hori. Loinatzen loari dagokionez, tresnen inguruan ari da, onomatopeiak ditu obra literario honek, eta Galdudena azaldu dadinak berriz, munduari beste begirada bat ematen dio, eta aurren ikuspuntutik, helduak non dabiltzan galetzen dio munduari. Modu plasti batean irudikatzen du aurren mundu hori.
Halere, bi obra hauen aurretik, badira beste bi titulu. Badauzkan nire zulotxoan eta nire gorputzan bizi naiz. Badauzkan nire zulotxoan Aline Agirre eta Irribarreren artean egindako obra da, eta nire gorputzean bizi naiz berriz Juan Cruz Igerabide eta Ainar Azpiazuk egindakoa, Ainar Azpiazu Aspi bezala ezagunagoa da ilustratzaileak. Kasu horretan ere, saiatu gara, eta nik uste lortu dugula, ilustrazioa eta letra guztartzea. Lau kasuetan, estilo literario desberdinak erabili dira, aurrak horiek jaso ditzan. Esate baterako, nire gorputzan bizi naizen kasuan, jolasak, asmakizunak, letrekin jolas hori irudikatu da, eta irudiekin ere jolas hori bilatu da. Kasuan berriz, historia bat kontatzen dugu, hartze baten historia kontatzen ditu, eta egiten dugu berarekin. Tira, esan nahi dudana, honekin esan nahi dudana da, Kimu bildumaren xedea, literatura modu oso desberdinetan aurraren gana helduaraztea dela. Aurrak eukidezan aukera gozatzeko aberastasun hortaz guztiataz. Obra horrek ez dira gure kasuan, kasualitatez sortu, hezkuntza proiektu baten barruan sortu dira. Kasu honetan, euskara eta literatura, euskara eta literatura lehen mailako proposamenaren baitan sortu dira. Etapa horretan, aur irakurtzen eta idazten ikasteko etapan daude, eta gure proposamena da, obra literaritatik abiatuta prozesu hori bizitzea, gozatzea eta egitea da. Orduan, bere biziko garrantzia obra literario hauek, eta ikaslearen idazketa irakurketa prozesu hori lagundu nahi dute. Kontestu horretatik kanpo, etxean gozatzeko bere, erabat baliagarriak eta berezigarriak dira. Eta zera, bilduma osatzen duten liburuak haien artean independenteak aldira edo jarraitasunik aldago lau obren artean? Independenteak dira, erabat independenteak dira. Azken finean, komunean dutena da... Helburua, xedea, ez da? Hori da. Komunean dutena da euskal idazle eta euskal ilustratzaile erreferentzialen lana da, hori bilatu dugu, euskal kultur transmisioa ere badelako helburuetako bat, eta aurrak jaso detzala hori ere. Hori da komunean dutena. Hortik aparte, historia kontatzeko modua, munduari begiratzeko modua, artista bakoitzak eman dio bere kolorea, jorratu diren gaiak desberdinak dira. Azkenean, aniztasun hori ere aurrak jasotzea garrantzitsua delako. Literatura ez delako kolore bakarra, literatura kolore askotarikoa da. Orduan, hori jasotzea nahi dugu eta behar dugu. Eta momentura arte, Edurne, zenolako harrera izan du bildumak, ona izan alda? Bai, oso hartzaileak asko gozatu dute, ikasleek oso gustora irakurri dituzte obrak. Izan dira aukerak gaina ikasle batzuk egileekin hartu emana izateko, eta gozatu dute pila bat gozatu dute. Idazletako batzuk irakurketak ere egin dizkiete ikasleei. Hainbat motatako esperientziak izan ditugu bildumak duen bizitza labur hontan, eta egiten pozik gaude, eta datorrenaren zai gaude, zai ari gara, sortzen datorrena ere, eta gusten dugu asko jaso eta emango dula bilduma honek. Datorren bilduma sortzen ari zaretela diozu, Edurne, edo bilduma honetako parte izango den datorren liburua? Bilduma honetarako honen parte izango da datozen liburuak prestatzen ari. Bai. Aste batzuk barru aurkeztuko dugu urrengo biak ditugu, eta datozen hilabeteetan ere gehiago etorriko dira. Aniztasun hortan, lau alerekin soilik ez degulako euskal literaturaren aniztasuna irudikatuko, eta badugu bide bat oraindik egiteko. Zera, Edurne, Kimu bildumak daukan helburu espezifikoarekin egindako beste antzeko proiekturik egin duzue aurretik, edo mota honetako bilduma bat egiten duzuen lehenengo aldia da? Guk adin bakoitzerako proposamenak egiten ditugu, adin bakoitzaren kurrikulunari eta adin bakoitzaren beharrei erantzunez.
Orduan, mota honetako proposamena LH baterako egin dugu, LH bian ere bideo honetan jarraituko dugu, ikusiko dugu hirugarren mailarako proposamenaren ezaugarriak zeintzuk izango diren, hor beste uztarketa mota batzuk egin behar ditugulako. Gainontzeko mailetan, LH lau, bost, seigarren mailan edo derrigorrezko bigarren hezkuntzako mailetan, euskara eta literatura lantzen da, ez diogu proposamen metodologiko hau ez dugu egin, beste era batera gertatu dugu euskal literatura edo literaturaren gozamena. Lantzen da, baina ez modu hontan. Beste estrategia batzuk erabilitu. Zera, Edurne, ikaselkar argitaletxeak izenak esaten duen bezala, ikaskuntza nolabait dauka orokorreko helburu. Ze funtzio betetzen duela esango zenuke euskal gizartean, zuen argitaletxeak? Azken finean, guk egiten duguna da ikastoletan euskal kurrikuluma garatzeko gelaratze proposamenak lantzen dira eta ikastolak erabiltzen dute kakotxen tartean hezkuntza argitaletxea ekarpen hori euskal gizarte osoari zabaltzeko. Guretzat, kurrikulunaren edukiak garrantzitsuak dira, baina euskal identitateari ere garrantzia handia ematen diogu eta euskal identitatea munduan kokatu nahi dugu. Proposamen metodologiko abangoardistak jartzen ditugu mahai gainean, mundu mailan punta-puntan dabiltzanak, beti ere gure kontestuari eta gure realitateari egokituta. Zentzu honetan, ez gara inbeste, bideo honetan gabiltzanak, eta uste dugu egiten dugun ekarpen honek gure nazio eraikuntzan badula garrantzia. Baina, beraz, Edurne, zuek egiten dituzuen argitalpenak hezkuntza sisteman integratuta daude guztiak edo hezkuntzatik kanpoko argitalpenak ere egiten dituzue? Momentu honetan hezkuntzaren argitalpenak egiten ditugu. Gure xedea dalako hezkuntza sisteman eragin. Eta zera, Edurne, esan? Bai, barkatu ez, jarraitu bai. Obra hauen guztiak, Kimu Sailekoak, zein liburuen datan topatu daitezke. Eta gure produktuak gainontzeko tituluak ere, edozein liburuen datan topatu daitezke. Baina hasierako xedea hezkuntzan integratuta egotea da, ezta? Zera, Edurne, esan didazu, ikaselkarrek 10 urte daramatzala funtzionatzen, ezta? Nola aldatu da zuen funtzioa, zuen lan dinamika orokorrean, zuen eguneroko lan 10 urte hauetan? Suposatzen dut helburu gehiago hedatuagoak izango dituzuela orain, azaldu nolakoa izan den eboluzio hori? Ikaselkarren azken finean hezkuntza sistemaren garapenarekin bat dator. Eta hezkuntza sistema, beste hainbat sistema bezala oso bizia da, gizartearen aldaketerekin bat dator, eta gu etengabe saiatzen dira hor batzen. Orain dela 10 urte, euskal kurrikulumaren baitan beti ere, zenbait nolabait ildo nagusiak ez dira hainbeste aldatu, eredu konpetentzialaren gainean lanean hasi ginen dagoeneko, 2011 urtean. Hori bizkarrezur bezala hori hartuta, metodologiak gizarteak eta hezkuntza sistemak berak eskatu eta behar dituenaren arabera egokitzen gara. Aldaketak izan dira anitzak. Beti behar dudan horren arabera. Eta hemendik aurrera ere horrela dugu, bai? Ikasleak aldatu dira, beraien egoera aldatu da, irakasleen beharrak aldatu dira, eta guk hor jarraituko dugu. Orain dela 20 urteko sistema berdinak ez dute balio, eta saiatzen gara zentzu hortan irakaslea behar dituen tresnak ematen, eta irakasleari laguntzen bide hortan. Berak gero gelan, behar duen hori aldezan modu egoki batean. Eta, Edurne, ikaselkarrek eskuartean daukan etorri behar den proiekturen baten berri, eman aldi guzu? Bueno, azkenean orain ditugun nobedadeak, Kimu, esate baterako Kimu lehenengo maila, nahiz eta gaur ari garen hitz egiten, esango dut, obra literario buruz hitz egiten ari garen arren eta badirudien aspalditik martxan dagoen gauza bat dela, Kimu lehenengo mailako proposamena ikasturte honetan ikastoletan lantzen nahi die, eta irailetik aurrea gizarteratuko dugu, beraz, sare publiko, kristau eskola, guztien esku egongo da, eta erabiltzaile berriak izango ditu, hurrengo ikasturtetik aurrera.
eta marruntatzen gabiltz eta lanean ari gara Kuku emozio programaren gainean. Oraindik, naiz eta obra literarioak eta hainbat material sortuta dagoen, proposamen oso hori hurrengo ikasturtetik aurrera izango da eskuragarri guztientzat. Perfecto. Momentu hori dugu eta entretenituta gabiltz horrekin. Eta Edurne, ja bukatzeko, ez dakit badakizun, baina elkarrizketaren azkenengo atalean, mezu libre bat edo emateko aukera ematen dizuegu, ikusleok ikusleok esan nahi duzuen hori entzuteko. Beraz hemen ematen dizut zure aukeratxoa. Gonbidatzen ikusentzule guztiak Ikasleikar Hezkuntza Argitaletxearen proiektuak ezagutzera. Interesa duen oro guri idaztera ikaselkar.eus helbidera edo gure web orrian sartzea, ikaselkar.eus webgunera sartzera. Eta hezkuntza munduan lanean ez baldin badabiltz, edozein liburu dendara joateko, eta Kimu bildumako edo Kuku bildumako materiala ikusteko, ikuitzeko eta gozatzeko. Eta mila esker. Hori, plazer ikaragarria izan da, Edurne, eta mila esker berriz ere elkarrizketa hau eta zure denbora eskaintzeagatik. Besarka handia eta ondo izan. Igualmente. Aio. Aio. Hau izan da guztia gaurkoz. Beti bezala, mila esker egoteagatik eta astelehenera arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.